etorri hilarte bizi elkarrizketetara. Hemen gaude, heriotzaren inguruan beste elkarrizketa bat eginaz. Hileta seguruak izan ditugu gai, aurreko elkarrizketa ere horren inguruan izan dugu, Izarra Tanatorioko Mikel Idoate elkarrizketatu genuen, eta ja, gaia kokatu genuen, ezta? Ze gertatzen da, zer komeni dan egitea. Hileta seguruak gauza onak egin aldituzte, bada babes bat emateko, baina arazoak ere sortzen dituzte. Okuk, Espainiako kontsumitzaileen elkarteak esaten du ez ditugu gomendatzen. Hori ja abisatu genuen aurreko elkarrezketan, gero prima egoerakin ere arazoak inoiz izan dira, aseguratutakoa ez betetzea ere gertatzen da batzutan, hileta enpresa aukeratzeko aukerarik ez ematia, pentsatzen genuena ez egotea aseguratuta, askotan ez dugulako hitz egiten heriotzaren inguruan, eta orduan ez dugu aseguratu, dago pentsatzen dugu aseguratuta dagoela, eta horrelako gauzak ere gertatzen dira. Eta guzti honetan, egoera zaurgarrienean gertatzen da, gehienetan ez daukagu indarrik, ez enteratzeko nola diren gauzak eta ez ere reklamatzeko, ez da. Mina handiko egoerak dira hileta zerbitzuak antolatu behar ditugunean, eta mina handia sortzen dute prozesu hori gaizki egiten direnean, edo nahi dugun bezala ez denean egiten, ez da. Kontua da, tabuak, heriotzari diogun tabuak, bezero perfektuenak egiten gaituela. Ez dugu hitz egiten, orduan pentsau, ze ideala dan egoera. Aurreko elkarrezketan, komentatzen dizu eta aurreko elkarrezketa entzuteko, bertan esaten dugu zer egin dezakegun pixkat hori hobeto kudeatzeko, ezta? Segurua badaukagu, edo segurua kontratatu nahi badugu, zeintzuk aukera izan alditugun hori egin gabe antolatzeko, ezta? Gaur, hileta aseguruekin esperientzia txarra izan duen pertsona batekin egongo gara, handik ikasteko asmoz. Berak aspaldi deitu zidan, ezagutzen ginen aurretik, aspaldi deitu zidan, esanez nolako esperientzi txarra izan zuten, beraien amarekin, beraien amaren hiletarekin, eta orduan, beren garaian ezin izan genuen elkarrezketa egin, esalako suertatu, baina gaur, ja, hemen gaude, horeretan, Julen Etxegarairekin, eta hileta seguruen inguruan bere esperientzia kontatzeko prestutasun guztiarekin zuek ikasteko helburuz. Julen, eskerrik asko, elkarrizketa onartziarren, edo eskatu, bere garaian orain, 2020an izan zan hori, 2021 batean, eta pasatu da denbora, kalma ere bai, orain ja kontatzeko, eta eskertzen dizut gaia ekarri esana. Esan behar dut, nik ez nekiela ezer, hileta aseguruei buruz, orduan nengoen Euskadi Irratiko elkarrizketak eta egiten, gogoratu zinean niaz. Entzun zituanean, esan baudan ere, eta gertatu zitzaigun horre amarena, bai. Orduan, eta niretzako esan gaia, ez nekien, heriotzari buruz gai diferentiak unibertsitatean tanatologia ikasi, baina seguruei buruz ez dute hitz egiten, eta izan zen lehengoz, eta gerora ikasi ditut pila bat gauza, Julenek ekarri zuen gaia, garrantzitsua da ezagutzea, eta horre egitea. Hasi aurretik, hileta seguruei buruz hitz egiten Julen, esan behar dugu, elkarrezketa honen oinarrian omenaldi bat dagoela. Eta da, zuen amaren omenaldia egitea. Zuen ama, Isabel Ibañez zan, Leongo Mansilla de las Muelas jaio zan, 2021 batean hil zan, eta 81 urte zituen, ezta? Deskribatuko zenuke zuen ama nolakoa zan? Bai, ama, langilea morratua, Sana Jarreben tarteko bigarrena zana, eta egokitu zitzaion, ze arreba alduena, etorri zan onera lan egitera, nahiko gazte, eta amari egokitu zitzaion, ama gutxi urtekin, beraien anaiak zaintzea, anai arrebak zaintzea. Beraz, hori, justu eskolako lantxo batzu, bintza bazekien idazten, eta kontuak egiten, eta kitxo. Baina pixkat zaitasuna ekin, baina, justo, ze, karo, garai hortako beharrak, gero gainean frankismoa, eta horri gehitu behar zaio, eta hori, langilean morratua, etorri zan honea 19 urtekin okierez barago, gainontzeko anai guztiak etorri zirela, nire osabak, eta lanean hasi zan hemengo enpresa batean, hemen Herrera inguruan,
Aita zagutuzun, eta gero ja erosi zuten etxe bat. Bueno, egon zan zaintzen nire lehengusina helduena, ze bere aizpa helduena Alemaniara juntzan, eta alaba amarekin utzi zuten ere bai, osea, zaintzen eta zaintzen eta zaintzen. Egon zan bizitza osoa. Eta gero ja, aita gaixotu zenean, zemerraekin baita ere zantzen. Gure bai hor ja laguntzen, ere bai. Pentsa. Baina behitu, bai, bizitza gogorra. Bai. Indarra, izan zuen Isabelek, indar pilo bat. Mala hostiare bai, zeukan, Hombre, indarra izateko behar da. Bestela apurtu itxen gara bidean. Hitz bat esateko, zuen ama deskribatzeko hitz bat esateko. Langilea, bai. Jota fuego eta bai. Hor tokatzen da esatia, gora Isabel. Gora Isabel, hori da. Bai, ze garrantzitsua da, orain hitz egiteragoaz hileta zerbitzuak gaizki joan zirela, hileta seguruaren kin izandako arazoekin, hori mingarria da, baina, hileta garrantzitsua dela, jakinda ere, ez du itzaltzen pertsona baten indarra eta izatia, ez da? Orduan hori importantia deritzogu, Isabel ekarri ona, Isabel omendu, beren indarra, beren lana egindako lan guztia, eta horatako familia, eta orain ja, sartuko ginateke hileta aseguruei buruz hitz egitera, ez da. Zuek ama hil zenean eta hitz eginda zeneukaten nola egin nahi zenuten, nolakoa izango zen, hori gaia izan zen zuen artean gaia? Bai, izan zen, amari egokitu zitzaielako, eman zion iktus bat eta ordun izan genuen denbora bat ikusten eginen, hemen zaila da nola geratuko dan, izan genuen sedazioa hasi genuetikan, ia aste bete egon zen, 6 egun, zan ziren, okerez banago soluzea. Eta horre, aukera izan genuen gure artean, nola ingo dugun, eta nire amak ordaintzen zuen aseguru bat, nire kalkularen arabera, 8 hileta ordaintzeko beste. Ordaindu zuen bizitza osoan nire aitarekin batera. Gaina, anai arreba ginen poliza hortan sartuta, nik 25 gutxi urtekin esan nion, ama mesedez, atera nazu hortik. Ez ordaindu deusez nikatik, mesedez. Eta naia berdina, bakarrik bio zeuden. Horun hortzokaten azan, betikoa, kutsa ez dakizer, baina guk pentsatzen duen azan, agian engo dugu erraustu, edo ez. Ez genokan oso garbi. Horun, espero genuen azan funerariaren aholkularen bat. Baina horre bai gaizki juntzan asuntua. Gero kontatuko dizuet. Claro. Hor hil zenean, nora deitu zenuten? Hil zenean eta nola izan zen? Lehenengo mugimentua zein izan zen? Bai, behitu. Hil baino egun pare balenago, nik deitu nion aseguradorari. Zan Norte Hispania, zegoela Katalan Occidente taldean barruan. Eta azaldu nian aizue behitu nire ama, dago horrela, sedazio fasean, nola inbar dugu? Nahi dugu, herrian hemen, horretako erdialdean, badago oharso deitzen zana, leheno zan oharsoa, eta beste alde kale berean, dago beste bat, Baskonkada. Horren fusionatuta daude memora, baina bere garaian ez. Horun, nik deitu nuen asegurora eta esan ziaten, lasai, iristen denan eguna gu arduratuko gara guztia, zetanik. Behitu daukat argazki bat ere rekordatoriorako espreski nahi, lasai, hori egun berean, ez bat ez bestea ez dara, ezan bete. Orduan, deitu nuen aurrez, eta gero amailtzanean, deitu genuen, justo mendakat apuntatuta, zazpiak, laurden gutxiak aldera. Goizeko zazpiretak. Ia zazpiak zirela, deitu genion asegurua dokoei. Osa, telefono deia izan zen, asegurora. Asegurora, eskerra deitu nola aurrez, eta mantziaten 24 orduko telefono bat, ze guk ez geneukan hori. Osa, eskerrak akotxen artean, amarena pixkat, planifikatu itza ez, baina alde izan genuen pixka planifikatu, hau da, prestatzen jun, ezan izala, ez zela izan bapatekoa. Claro, esan izan bat. Horun behintzat, guazen zehatzea bera aurreatzea gauzak, argazki bat bilatu zeharako, eskelarako ez dakiz zer, behintzat, eta ja asimilatuta, ze 2 hilabete gontzan gixajoa, hola geratzeko bez. Ja. Eta bai. Eta orduan, deitu zenutenean, esan, ama hildakoan deitu zenuten, goizuko zazpirak inguruan, eta esan zenuten, hilda gure ama, eta nahi dugu,
oarso tanatorioan, Tanatorioan, funerariak hori da. egitea, ezta? Orduan, pertsona horrek Madrileko telefono batzan edo zentral bat, apuntatu zuen eta esan zigun deituko dizuete. Orduan, suposatzen da, oarso tanatorio. Ba, justo arrebarekin eguen kotxean, eta berak manos libresekin, deitu zigutenean, bera eta bio ginen. Hirugarren anaia justo ez zegoen, Eta deitu zigutenean, lehengo gauza, karo, gu ginen, hori, ez dakizen bat, karo, astebeteko prozesua izan zen sedazioarena. 5-6 egun oso luze, COVID garaia zan, gainera, txandak egiten, hiru anaien arreben artean, goiz, eguerdi, gaua, bere ondoan, ea noiz iritsiko da momentua, eta zaude leher egina. Osa, burua ez daukazu pentsatzeko, hori lehengo gauza kontestu hori da. Hiltzan eguna gaina, baita kontestua izatzeko, oso gero ondoren, konturatu naiz zer ikusi izan duela, ez zuela zertan izan behar, baina amail zan, 2021ko martxoaren lauan, zan justo errealak kopa irabazi zuen aurreko eguna. Eta aste santua. Importantea, gero ulertuko ez dute, zergatik. Orun, deitu zigotenean ja aseguradoraren partez, ja zan, kaixo, baskongada, funerabia baskongadatik deitze dizuegu, eta arreba eta bioko elkarri begira, gu baina eskatu dugu arso. Baina, karo, momentu hortan, esate dizute, eta zu zaude, pues pentsatzen, elkarrekin ongo dira, ez dakit, zerbitzuak elkarrekin ingo dutela, zuk ez zaude pentsatzeko hortako. Eta hor esan ziguten, insistentzia zan, nahi zutela, hemen horeretan badago zentolen hilerria, baina dago herriaren kanpoaldean, juteko hobe kotxez. Ze, karo, gu familian badaukago, 81 urtekin hiltzan, bere arrebak eta helduak dira, horrea juteko oinez ez, aukeratu genuen oarso, zentroan zegolako, eta horre eta oso ondoko komunikatuta dagolako, trena, topo, autobusa eta bar. Bueno, pues hor jasi zen, insistitzen zuten, zentolen, eta ez, oarso, hemen, zentroan. Esan ziguten, eske goizeko 8 arte, ez dugu jakingo lekua dagoenan edo ez. Osea, ja, txantaje, antzeko bat egiten. Eta gu, ez, baitxongo dugu. Osea, gu ongoian ez dugu nahi. Hori izan goizeko 7etan. Karo, hori izan 8 inguruan, osea, ja, jolastu zuten pixkat gurekin, esan ez. Egoera. Eske, agian ez dago lekurik, eta ja erabakitzeko, osea, presa sartzen. Eta orduan hor esan genuen, ez, oarso, bale. Hor oarso erabakitzan, eta marterrik inguruan amaren gorpua oarso tanatoriora itxizan. Guk jakin gabe, gestio guztia, hori egunak pasata, konturatu ginen dena baskongada egin zuela. Hau da, zu kontratatu zion oarsokoei espazioa, lekua, o arrendatu ez dakit, alokatu, guan ginen, eta gu, karo, oarso tanatoriokoa koldoan auzokoa zan. Eta berarekin, eta gero enteratu ginen, berarekin itzein honean aizu, enteratu gara, gueskatu genuen zurekin egitea, eta enteratu naiz, dena baskongadak egin duela. Eta eskerrak, insistitu zenutela lekuan izan duela herri erdian. Bai. Oarsoko tanatorioan herri erdian dagoen, eta ekin zenuten. Bestela, esango zenuten, bale, eta joango zinateke, beraien tanatoriora, eta beraien gestioarekin. Bai, eta gainera hor goian esatez da, mendi inguruan dagolako, karo, gu geneukan nekearekin, behartzen zaitu kotxe hartu, ez daki zer, nahi genuen atzan, ezke gauza zentroan dago, etxetik 10 minututa, 5 minututa daukagu, bakoitza, anai arreba bakoitza, tanatorio hau. Eta gainera, aukera daukazu, karo, aste santuan izan zenez, 2 egunez izan genuen belatorioa, ezan egunta erdi, 2 egunta erdi izan zen. Oso luzea, oso luzea dena. Karo, jaieguna zalako, ez daki zer, astelena San Jaiare bai, eta inzineratzeko aste arte goizain bartzala, ez da, gu ginen oso nekatuta. Eta karo, oarsokoari egunak pasata, esan nionean, aizu konturatu gara, engainatu gaituztela. Ez dugula zurekin egin, eta berak,
Kontzientia zala, baina, karo, egoera horretan, guri etzigula zer esan, ze, karo, etzela momentua. Ez hori da, ez da momentua gatazkak etaratzeko, da, venga, joan dadila dena ondo, eta gero baitzegin behar bada itzein dugu, beti gertatzen da. Bera, alde hortatik oso profesionalki jokatu zuen, ze adibidez, bueno, gero komentatuko jut beste detalle batzu, baina etorri zirenean amamak hilatzera gaizki utzi zuten, eta juntziren guri ezer galdetu gabe. Eta ardun, esan genion, oharsokoari, etzela bere ardura, deitu zion Baskongalakoei, haizu berriro etorri eta egin ondo makillajearena, adibidez. Eta eskerrak bera zegoela pixkat orientatzeko, baina pentsatzen ari ginen, bera ari zala kudeatzen, eta ez zen horrela. Osea, hasieratik ja gure nahiatzen bete. Hori, aseguroren partetik, Osea, oso fuerte. Eta gero, zerbitzuetan beste arazorik eta sortu zen. Karo, guk, esan dezun bezala, guk oso garbi ez geneuka nola egin, beintzineratu edo urrezko kutxa. Zan, bueno, asesoratuko gaituzte, hemen amak zeukan 4.000 eta pikoko kapital bat, ezagik zer. Bueno, karo, pues, larun bat hortan amailtzala, goizeko 5 inguruan notifikatu ziguten, hiltzela. Eguerdiko ordu bat aterdiak arte ez ginen bildu Baskongadako inorekin. Osea, pasazan denbora pilo bat, aita ia ziltzan, eta 2 ordutan ja ginen oharsoan, hitz egiten, pixkan nola ingo genuke eta hola. Bai, eta goiz batean hiltzan, bueno, goizeko 8 Osea, ia, 3 ordurenago, hiltzan ama. Total, que karo, ja kontekstua, lero aipatu duan importantea, Aste Santua, jaia, errealaren finala, bueno. Etorri zan pertsona bat, Baskongadako Julen izena zeukana, eta bere asesoratu zigolako oso gaizki, hartu genituen erabakiak, baita ere, txarto hartu genituen erabaki guztiak. Baina berak induzituta. Eta nola izan zen, zeintzuk erabaki hartu zen? Pues berak, 40 minutu eskasetan, gero ja nabaritzen nion presa zeukala juteko. Berandu etorri zen eta presa zeukala. Berandu eta presa zeukala, oporra zeuzkan. Gero deitu nion gauean, bueno, gero komentatuko dut, ze eskelatzi guten eman digitalki. Eta gu bilatu behar izan genuen Diario Baskoan. Ez ziguten ez da eskela pasa. Gure lagunei bidaltzeko, familiarrei, eta deitu nion, eske porretan nago, tal. Bueno, total, galetu genion, kubritzen da, aseguro kubritzen aldu erraustea. Bai. Eta baina, aita dago Alzheimerarekin ez dakigu noizilko dan, badago aukera gian, biok egoteko elkarrekin edo, mendik ezakitiltzen dea. Bai, noski, zuedakazute kapitala oso altua, eta kolumbario familiar bat, hartu halko zenukete, familiarra, gero enteratu ginen hori oso garestia dela, eta aukera daukazute 25 edo ia 100 urtera mantentzeko. Ondoren enteratu ginen, ja, 3 egun ondoren, 25 urtekoa ez, aukera hori ez zegoela. Ia 100 urtera zan, eta guk ez genuen hori jakinezkero ez genuen lagingo. Eta ez da ere, ez zela kubritzen, asegurak ez zela kubritzen familiarra. Orun ja, hasieratik hartu genuen erabakia, pues venga, erraustuko dugu, geraitarena, ez da gizar. Ja gaizki hartu genuen erabakia, zeagian, jakinezkero, bale, dena kubritzen badu egurrezko hilkutxa, hola bingo genuke. Baina bera, gaizki asesoratu zigon, ez zigun ezan, deus ez prezioaz, hori gero komentatuko baina momentu horrez genekien zenba baliozun gauza bat, bestean oraino kubritzen zuen asegurua. Eta hor, bera, nola asesoratu zigun horrela, buia ideia egin genuen, bale, pues venga, hola egingo dugu, eta ja, pues tipoa juntzanean, ja larun bat atxaldetik, ja ziginen ja belatorioan. Eta belatorioan, badibidez, loreak ez ziren iristen. Ez ziren iritsi, karo, guaz ginen konturatzen gu, zuzabe, amaren kontuarekin hildala, lehenengo aldia zan, hiltzen zitzaigula gure aita amaren bat, aitarekin eskerra ja ikasi genuen guztiontaz, eta ezan gertatu olakorik, eta etorri zan, Norte Hispaniako Marisa deitutako bat, dena ondo zegoen, ez da gizeta. Aseguruko agentea, esango desu. Hori da. Eta ja gero, berarekin ere bai, komentatuko izuetu ere bai, baina bai aseguradora, baita funeraria, biok errausteko dira, benetan, osea,
Total, etortzen da, aber dena ondo doan, eta gu, karo, deskolokatuta, bai, bueno, bai. Bueno, konteratu ginen, loreak berandu iritsi zirela. Oso berandu. Baina, bueno. Rekordatorioa, bai. Baskongadako honekin, ni neukan argazki bat Jaizkibel mendikoa, espreski, nola denbora izan genuen, pixka prestatzeko den argazki, amaren argazkia, eta espreski nahiko nukena jarri rekordatorioetan. Eta zainion behitu, esan didate, deitu nuenean, 2 egun, 3 egun lehenago, aseguradorara esan ziaten, bai, nahi ez duten argazkia jarri daitekela, rekordatorioetan. Pues, Baskongadako Julen honek, nola, presatzeukan, esan zigun, zuzenean, ezin zela. Ezin zela argazkiri bidali, hori, aukeratu behar genukela, estandar diren argazki batzuen artean. Eta hor ja neri, gero konturatu nintzen, horrek, tak, markatu zian, ez duen espero. Eta nietzako zela, amarentzako benalditxoa, hasi izan ja enturbiatzen ja asuntua. Behintzat nire barrukoan. Doluan eragiten. Hori da. Doluan eragiten. Bai. Baina gero, zurekin hitz egin ondoren, eta zuri esker, hori reponitzeko pixkat, edo sendatzeko, egin dituen nire rekoratorio propioak, nire argazkiarekin, lagun baten imprentan, eta galetu nire haizu. Argazkia kalitatea dauka? Bai, kalitate oso ona dauka. Osea, pertsona honek esan zigun, es que las fotos no tienen calidad, que no sé qué. Ez zigun ez daukerarik eman hori egiteko. Osea, eta badiru detalle simple ba, baina ez da. Ez da simplea. Nik nahi nuen argazki hori. Anaiek arrebekin hitzein omenaldia zan. Amari omenaldia zan. Hori da. Eta hori egiteko aukerarik ere ez izuten eman. Hori da. Pues larun bat atxalde hortatikan, rekordatorioak iritsi ziren igandean egun bat apiko beranduago. Karo, aurrez, pasatako hainbat jende, geratu zan rekordatorio. Orduan, gero, beraien atzetik, aizuet hori, batzuei eman, beste batzuei auskalo, haian kontaktuaz genaukala, auzoko batzuk, ezakit. Orduan, hori, pues bueno, beste detalle bat, berandu iritsi zirela. Gero, guk eskuz oblatu eta ala, bueno. Eta gero, hori igandean, ongien, eta gero, astelenean, astelenean izan zen errausketa. Orduan, hor, karo, inork ez zigun azaldu, Baskongadakoak ez zigun azaldu, hainbat urna daudela, urna mota. Errautzak gordetzeko. Errautza organikoa direnak, edo ez, edo etxea mantentzeko gordetzeko, edo kolumbario batean. Eta lehengo gauzak, karo, pixkat orientatu ziguna izan zen, lurperatzaia, enterradoreak. Pues baitu daude mota hau, eta beste mota hau, eta gu. Bueno, nola Baskongadakonek esan digu kolumbario bat kubritzen dela asegurarekin, hartuko dugu ez organikoa dena. Osea, hau da, gogorra. Bestela jakin ez gero, aitarekin aurain adibidez, egin deguna da organikoa. Eiteko gero goingo dugu, nahi dugun tokian, mendian auskalo ezak ikusiko dugu. Eta hor ja baitare, aukera txarto egin genuen. Aukeratu genuen, urna hori. Urrengo egunean, hileta zela, urna iritsi zan. Karo, guk ez nekenekien, guk eramamar genuen, beraiek, eskerrak enterradoreak horretatu zigula bizkat. Bueno, urna raiatuta iritsi zan. Osea, ja, ala, venga, beste bat. Gauza bat, arritzekoa zerbait ondo egitea. Etxera ramanunean, karo, guinean horreli izan, ezakizer, etxera ramanunean, raiatuta, baina ze, hostia, hau zer da, bigarren eskukoa edo zede montre. Eta, bueno, pues, ja, aste artea, ja, ostiralea gauean, ameltzala, ja, laugarren eguna, no? Bueno, goizeko 11etan, Baskongadako beste langile batekin, Natal Mirian, biltzen gara, eta bapatean ja gure sorpresarako. Santzigun ez, kolumbario familiarraz dizu zaizue kubritzen, gaian kolumbario jungo zaizue prezio, ez dago, larun batean zure lankideak esan zigun kubritzen zala. Horun, hori hasi ginen, eta, karo, esan zigun, bueno, pues, kolumbariorako lapidatxo bat, no, dago, arri bat, eta, bueno, horbentzat, izena bizenak, guk aukeratu, sartu ginen, kuarto batera, galetu nion, zen neurria dauzka?
ez ekizkien neurriak. Gero, kolumbarioren gainean, kolumbario eta kolumbarioen tartean badago beste utxunetxo bat loreak jartzeko. Galetu genion zenban neurtzen zuen guk, prestatzeko, etzekien ez da ere, eta ni pentsatzen gero, hau da profesionaltasuna, mesedez. Hori jakin barko zenuke, edo apunteetan izan, edo zure ordenagailuan, non baiten, ez? Bueno, pasarazi zigun, eske hau da surrealista. Gela batera, gela destartalada batean, iluna, gauzaz beteta, hola, leku zikin batera, almazen antzeko bat. Eta nola, ez zeukaten lapida bat ideia egiteko, izena, abizena, o detalle bat, o zerbait jartzeko. Eta hor, mailaren gainean, kartoi batekin eta paperekin abertzen bat neurtzen zuen letra, olai, ala idea egiten, txapuza bat, behitzat aita hiltzenean orain, egin genuen ordenagailu batean, erakutsi ziguten, diseinua, hemen nola jarri nahi zute ezak zer, behintzat ez, hor ja, esan zigun, lapidarako, jarri behar da izena bizena behintzat, ez? Pues ja lapida esan zigun, preziotik at zegoela, prezioz kanpo, eta 700 eta piko euro zirela apagar, gu, familia. Eta ordaindu behar izan zenuten. Karo, orgu, nola? Baina, aseguratzu lan kubritzen, hori esan zigu zure lankideak, dola 3 egun, ezak zer. Bueno, nik esan nio nahizu, zure lankideak, eta bidali nion, hemen daukad, zure aurrean daukadan papertxo hau, hemen jaso nituen kronologia de sucesos tras el fallecimiento de Isabel Ibáñez Doncel, bidali nion aseguradorakoari aizu. Guzti hau gertatu zaigu, eta gainan ateratzen zaigu ordaintzera. Pues, aste bete pasa ondoren, berak WhatsAppez audioa bidali zian esanez. Julen lasai, hitz egin dut hemen, eta ez dezute zer ordaindu behar, kolumbarioren inguruan. Tani ja kolumbario, baina lapida, porque badirudi aparte doala, eta lapidaz, eta erantzun zian, ez lapidaz, ez tare dezute kobratu behar. Total, hortik, aste bete batera, alatu zutela iritsiz, baina bai, ordaindu behar genula. Eta ordaindu genuen, deskontatu zuten, gure gurasoen, kontu beretik hartzen zutela, beraien poliza ordaintzen zutela. 700 piku euro. Bai. Eta, karo, hor ja, hasi zan, ondoren, ja, aseguradorarekin, borroka, latza, baina oso bat. Eskela ere aipatu duzu, ez zenutela jaso. Eskela, karo, bidali bartziguten, WhatsAppera edo emailez, izan iristen, gaua zan, arratsaleko belatorioa pasazan, urrengo gunerako, zer. Eta ordune behitu nioenan, bilatu interneten. Wow. Ostia, no me jodas. Bai. Nintzen, Diario Baskon argitaratu zan, hortik hartu, baina funerariaren zeatik, webetik, ez genu jaso. Eta gero beste surrealismoia gora ipatuz, karo, raiatuta gertu zan ura, esan ziguten, bale, alatuko dizuegu urna. Igo ginen zentolenera, eta, eskerrak baskarillak zeuden, garai hortan, COVID garaia zela, gure aurrean, enterradoreak hartu zuen. Egunkariko horri bat, egin zuen enbudo bat, gaztainak erosten dezun bezala, jarri zuen enbudo bezala urna berrian, eta urna batetik bestera, kolakau potoete batetik bestera pasako bazenu bezala, pasazun, eta nire amaren errautsa guztiak egongela hortan, hola, flotatzen egon zen. Eta osea, dena, hautsaz beteta nire amaren hautsa. Osea, eta ni, ze txapuza da, benetan. Dolurako laguntza. Beste bat. Orain umorea egin aldugu, baina goratzen aizuk deitu zen idanean, orduan izan zela, zen dela, min, handi batekin. Kriston mala hostiakin, bai. Eta dolu gogorrian, ja, amaren eriotza mina da, ja zen dela, osea, psikologikoki konturatzen hasi nintzen oso gaizkinengola. Amorru horrek, barrutik janda, eta ostia, eta kontzientzia hartzezunean, hostia, hau ezan horrela, eta hau ezan horrela ez da, nola? Eta ja, aseguradorarekin, ja, komentatu genionean dena, karo, berak, esan zian, aurpegia eman beharrean, familiaren izenean, beti baskongadaren alde. Gaina, beraiek aukeratu zuten baskongada, ez gu, guk negenun beste bat.
Eta hor ja, hasi ginen, aizu, eta hau, eta bestea, pasatako guztia. Esan zian, no, pues bueno, eta nila esan nion momentu batean, esan nion, beitu, Marisa, ja guzti honekin konturatzen ari naiz, egon nintzen 4 hilabeteko bajan, ondoren, atera zitzaidan herpes bat antsiedadeagatik. Eta hori beste hilabete tapiko izan ziren, baina bueno. Esan nion, beitu, egoera honek sortarazi nau sekulako egoneza, psikologikako ez nago ondo, eta ari naiz, pentsatzen ari naiz, profesional baten gana jutea, psikologo baten gana. Esan nion, eta guzti hau da, zuen gestio txarragatik. Esan nion, juten ba naiz psikologo baten gana, kontua pasako dizuet. Eta bera, ez, beitu, eta hau ja esan zan ja larrepanotxa ja. Ez, beitu, zure aitaren polizan, gehitzen bazara, hau da, proposatu zian, sartzean, beraien aseguradoran, aitaren polizaren izenean, eta prezio merke batengatik, psikologoen sesio pare bat izango zenituzke. Doan ez, kuota bat orranduta, maja. Eta ni hor ja, zer, kristomala hostiakin, erantzun nion, ja, garrasika, erantzun nion, esan nion dena, eta hau eta bestea, eta hori ja, beste barrek matatzeko, esan nion, nahi ditugu gastuen desglose bat, zergatik atera zaigu ordaintzera 700 euro. Bueno, bere erantzuna zan, hori konfidentziala zela. Konfidentziala zela. Ez zigun fakturarik eman nahi. Wow. Flipa, zerbitzu bat egiten dizutenean, ez? Legeak eskatzen du faktura egitea, desplikatzea. Eta desglosa idazu. Zenbat balio dute loreak, zenbat balio dute servizio funerario, eta bar. Ba ez. Kriston opazidadea, kriston iluntasuna. Eta nila jarri nintzen, pelma, beste egun batean etorri zala etxera, eta aterazun papertxo bat, esan zian, nahi baizu atera argazki bat, baina nik hau gorde behar dut berriro. Nola? Argazki bat, desglose de gastoseari, atera nion, hain gauza batzuk ez hitzaizkidan kuadratzen. Baina, bueno, ja, tipa honekin ja nazkatuta, esan, bueno, egingo dut, rekurso bat, aseguradorari. Ja, legalki reklamazio ofizial bat. Ofiziala, imeia, no seke, eta beraien reklamazio horria betez. Eta hor ere bai, ja, bueno, pues, erantzun ziaten hilabete baten barruan, erreklamazioa ebatziko dutela, eta erantzunen bat emango zigutela. Bueno, 2 hilabete pasatzien, erantzunik gabe. Erantzun ziaten nik idatzinelako berriro, aizue, 2 hilabete pasa dira. Osea, hau, 12an sartu nuela zean, maiatzaren 12an, uztaiak 13an idatzirien berriro. Aizue, 2 hilabete pasa dira, erantzunik ez daukagu. Bueno, urrengo egunean, erantzun ziguten. Ez zigutela bueltatuko lapidaren gastua, hori eskatzen genuen. Zerbitzua amak zeukalako 4.200 pikoko poliza, eta zerbitzua igo dira 4.355 eurotara. Lehenengo aldia zifra hori entzuten nuela. Ze fakturan ez zara gertzen hori. Tani, zer da? Bueno, bigarrena, eskatzen nion faktura. Berdina, esan zion, ez, barne dokumentu bat dela, konfidantziotasunagatik, ezin ditzuegu eman, baina sukursalean badaukate. Tani, baina sukursaleko Marisa honek esan ez zigun eman nahi. Tesizun erakutzi ere. Osea, nola, justu erakutzitzean argazkitxo bat atera nion, baina jarintzalako ultrapelma. Vamos, gero, komentatu nion, aizue, kontratatzen zuten zerbitzu guzti hauek, loreak berandu, makillaje gaizki, aukera zematea, rekordatorioekin, eta rekordatorioa berandu iritsi. Penalizazioa daukate? Zuei zerbitzu ematen dizuenekin? Eta hortaz ezien sartu, eta bakarrik, aipatu zuten erdaraz irakurrikoet. Bakarrik hortaz pasoen zuten, como si no hubiera pasado nada, pese al error al asignar la funeraria, hori behintzat, aitortu zuten, el servicio se ha realizado conforme a las garantías y capital garantizado en póliza. Tokatelas, hala, horrela.
Eta total, pues nada, ez ziaten erantzun. Por agotamiento. Agotamiento, hori da, ni, ezta? a ber, okura jungo naiz, lehenu entzun zaitut okuren inguruko zerbait da zer. Baina azkena nahi arrebak esan zuen, mira, Julen, utzi, Eta egin dolua. que no sé, que. Ze, claro, horretan No, beraiek, a zabiltza- ber, beraientzako, baina ni izan, nire ama, egon du da, putre hauei ordaintzen ez dakit zenbat dieta, eta gaizki egin dute dena, eta gaizki asesoratu gaituzte. Eta ez da aitzakia jai eguna izatea. Zeberei daude, 24 ordu lanean. Eta edo, horregatik ordaintzen ez zuen beste, mekago naletxe, ez? Bai. Osea, Eta, por cierto, aita eta amak biok zeuden poliza hortan. Aita bizirik geratzen zan. Gau, isa joa Alzheimerarekin. Gu jasen genuen, bueno, aitak ordaintzen duen polizaren zea kopurua, jeitsi barko da, karo, pertsona bakargako da. Aldaketa hori egiteko, baita ere, taratu zuten Ai, denbora ama. bat, karo, kobratzena, que bien, no? Arizia kobratzen pertsona bakar dala. Ez da zute modifikatu amarena, edo behintzat proportzionalki, hilarte, behintzat, claro, zenbat korrendu badun. Hori baita ere. wow. Ja, zer gehiago. Bueno, hori behintzat nik ikuste zaitu dela, dolua ondo bideratu zenula, egin duzula, eta Isabel Bai. omenduta utzi duzula. Beitu, ondo eskerrak, inda. aipatu zenidan zea, badiru etxorakeri bat, Ez rekordatoriena, egin nuenean rekordatorioa, nire nahi nuen argazkiarekin, Bai. ze ondo. Simbolikoa da. Behintzat hor nire barruko zerbaitek esan zu, bueno, lortu dezu behintzat, hau. Bai. Ze beste guztietan aukerarik ez. Osea, bestetan, izan zen, opako, osea, iuntasuna, Bai. eta behintzat horrekin, bueno, hasi nintzen ja, benga, lasaitzen, esan detena, akumulutatuako guzti horrek, sortuarazi zian herpes bat, ez dakiz zer, osea, Bai, gogorra. osea, gero-gerokoa gainea bakoitzaren motxilan, baita ere. Claro. Ni behintzat, gertatuako, bueno, leno, a ber, eriotzaz, hitz egiten nun, baina orain, gaur egun, asko zirekiago hitz egiten dut, eta maskena da ez gertatzeko inori gertatutakoa, eta behintzat, oie, eta zure norbaiten aita edo ama, eta nola gustatuko litzaiok egitea ondorengoa, edo... Bai, provokatu, ez? dakit. Bai. Baita ere, últimas voluntades asuntua. Bai. Gure gurasoek ez zuten egin. Eta Alzheimer jota, aita ia 20 urtez egon zan. Bai. Lehenko gauza egin nuena, ama hiltzanean, egin nuen últimas voluntades. Eta ni olako egora batean ez luzatu. Bai. Inork ez bizitzeko bizi dudan. Bai. Hor dagoen zaintzatzean eta preokupazioak eta bar, eta bar. Eta orduan, beti gomendatzen dio jende guztiari, Bai. Ja, ikuskatera natural batean, zera, bizitzaren, naturalki, gertatuko den, momentu bat, ez da, ez? Lastere edo berandu, bueno. Bai, ala da, Bueno. ala da. Eta eskerra daudela zure bezalako olako Sustuak saioak. emateko, eriotzaz, Bai. Bentsat beti esaten doana, eriotza hitz egiteak ez gaitu hilgo, hiltzen bagara, izango da tokatzen dalako, ze beira zema denboran gabiltza, zu ere hitz egiten eriotzaz, eta ni ere, bai. Ordan hori, denak esan da, zerbait gehitu nahi duzu? Ez, bueno, eskerrak ematea zuri, nere? Ja, Zeuri. Ja, garai hortan ezin izan ginen geratu, eta orain, mira, ja, ez, aurrez aurre. Bai. Eta, gomendatuko nioke jendeari hemendik, a ber, badirudi agian dela, esan dezuna, tabu bat dela, ez? Baina, hitzein behar da, ontaz, eta niri gertatuko balitzaidakea, eta nola gustatuko litzaidakea, ni beti esaten dut. Beitu, hitzen naizen egunean, ni musika segondu naiz sartuta tola, eta Garagardo artisauua zalea naiz, eta esan, mira, egite dezute kontzertu bat, nire omenez, Garagardo artisauekin, eta hola, eta venga, ja, korrer, eta nire omenez, topa egin. Nire, jakin hori, faktura hori ez dela zure kontutik pasatuko, orduan mesedes, egin bolsa bat, zure lagun batek izateko eskura, Garagardoa, eta kontzertua pixka bat pagatuta, edo beraiek pagatzia, hori ere, posible da zuen omenez. Bai. Osa, que bueno, bai, hori, behintzat, hitzein behar da, gai hauetaz, eta... Sanoa da, nik uste, ni asko laseago ia da, bai, osea, batzutan da, eta laguntzen du. Laguntzen du, bai. Bai. Julen, eskerrik asko, esan behar dugu, oinarrian esan duguna,
Isabel dugu omen Hori da, zen, hori da. Isabelen langiletasuna, handitasuna, indarra, así que gora Isabel. Gora Isabel, hori da. Hori da. Eta Eskerrik bestiok, asko. bueno, bai, zebri. Bestiok aurkituko gara bi aste barru, gogoratu, eriotza hitz egitea ez dela eskaituela hilko, asko laguntzen duela, asko ikasten dela, eta ez betikoa, hurrengo astera arte. Ondo bizi, eta hilarte bizi.